Ruiz Arkaute, zorionak, Euskadiko txapeldun berria zera, azterketa irabazi duzu, bere izan behar du familiak antolatutako lasterketa irabaztea Euskadiko txapelketa izanik, ez? Haietaz horrituko zeinan, gogoratuko zeinan. Bai, etxean irabazia oso kontentua nago. Durana Ruiz Arkaute etxean da, eta hori, ez dakit. Iesaldi txiki baten esprinta irabazi duzu, azkeneko kilometroetan tropelak ezin zuen diferentzia jeitzi, egon dira, indartsu jotzen finisherrekoak, baina zuek Gatzagako azkeneko jetxera aurretik alde egin dezue, gero gainera Korka Korrez, Iñaki Trujillo eta zu joan zarete, Arlaban harrapazu dituzte, baina gero ja azkeneko kilometroan baganekien zu jarraitu beharreko txorrenduaria zinela, ikusi dugulako talde txiki horren esprinter honena zu zinela. Nola joan dira azkeneko kilometroak, buruan zer zenekan? Presetan grupo bat joango gara, eta gero Gatzagan Gorkatani joango gara, eta gero Trujillo sartzen du gurekin, baina laboral gutxa Arlaban tiraka onda, eta harrapatzen dugu gurekin. Eta gero esprintean, nola juna esprintea? Esprintea Gorka lan ona egin du, eta a 500 metros, metroetara lehenengoa sartzen dut, eta a tope. Zorionak. Eskerrik asko.